Haupa, arratsaldeon eta ezer baino lehen, gaur urtebetetze eguna baldin baduzue, zorionak zuei. Izan ere, hortaz hitz egin behar dugu, urtebetetze ez, bai, normalean, gureak baldin badira, ez ditugu oso gogoko, baina besteenak baldin badira, zerbait onaren seinale izango da, ze gaur hitz egin behar dugu, ja, historia bat baduten erakunde ez. Esaterako, mende erdia, 50 urte bete berri ditu, udako Euskal Unibertsitateak eta erronka berriak tartean, hasierako U hori ere inoiz galduko ote duen, bakizue, Euskara prestigiotu eta zientzialariak euren artean saretu, trinkotu eta Euskal Unibertsitatearen alde egin, eta gainera hemendik aurrera lemazain berriarekin. Mende urdenik ez, mende erdirik ez, baina 10 urte bai tokikomek bete ditu, hortxe, abenduan egin zuten eurek ere urtebetetze festa, baina ordukoa etxe barrurako izan zen, orain berriz, jende aurrekoa egingo dute, ostiralean, getxon, eta horren gainean ere hitz egingo dugu, ze hauek ere erronkak dituzte buruan, eta ez nolanahikoak ere. Urte mordoxka bat ere bada segurazki idazten hasi zela gure beste gonbidatua Mariasun Landa, bere liburuetako bat ere ez da bat ere makala urtebetetze opari gixara, eta berak eskarmentuak ematen duen posizio horretatik aurre eta gazte literaturaz zer esanik ere baduenez, berarekin ere egingo ditugu beste hainbat hitz. Beraz, horixe gaurko gonbidatuak esandakoa aurrena, Aitor Bengoetxea kargua estreinatu berritan, UEUko zuzendari berriarekin izango gara. Jose Rojas etorriko zaigu, tokikomek antolatutako jardunaldi hoien gaineko xehetasunak emateko, eta Mariasun Landarekin, besteak beste, paradisua ezagutuko dugu, Elsarekin batera egingo dugulako bidai hori. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Ziolandian, itzokei, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta atariko aborobiltzeko, badakizue, guk bertxotan ez dugu, Xabik eta Maialenek bezain ongi egiten, eskuminak eta besarkada bana hemendik aiei, eta horregatik guk kantua jarri ohi dugu atariko aborobiltzeko, eta urte ez eta urte betetze zari garenez, bada euskal talde bat, urte bera izenean duena. Zein? 6 urte. Eta haiek oraintxe diska ez, baina single berria ere, bideoklip berria ere argitaratu dute, Neoizko kaleetan izenekoa, eta horrekin gaurko abiapuntua. Neguko lambro artean, izoztuak bezala, bileak lurrean, irakanak alduzan, bide gurutzean, oiuak entzuten ditut, txakurrak inguruan. Hortxe, bertsolari txapelketan erreleboa izaten den bezala, txapela batek besteari eman eta zeine izango den ondorengo urtetan txapelduna, erakundetan ere hori gertatzen da, ezta lemazainetan ere lekuko aldaketa izaten da, eta horregatik Kepa Sarasolak orain arteko lan ederra eginda, lekukoa zeinen esku utziko, Aitor Bengoetxea, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eta zure esku utzi, beraz, iaia esan daiteke kargua estreinatu berritan zaudela, ze gobernu berriei 100 eguneko tregua ematen bazaie, zu oraindik ere tregua horren barruan zaude. Bai, oraingoz, edabideetan eta kargu hartzen dena den lemazaina esan dezu eta formalki alaxe da, baina UEU baldin badauka ezaugarri nagusi bada,
talde badela, proiektu bat eta herrigintza proiektu bat. Ez? Bai, horregatik hain zuzen ere, zuzer horri ere ez zara beldurtuta egongo, zuzer horri ere talde horren kide izan zarelako, ez da, orain arte, lizentziaduna zarazu zuzenbidean, ez? Batez ere lan eta gizarte segurantzako zuzenbidean aritutakoa, eta kooperatiben ordezkari ere bazara, hainbat forotan eta oraingoan egokitu zaizu aurrera urrats bat ematea. Lehen esan bezala, bazeunden zuzendaritza taldean, baina oraingoan ja zuzendari. Ardura ematen du horrek, Aitor? Egia esan, ardura ematen du, ze sentitzen duzu zure inguruan gainean ez esatearren, jende askoren ilusioa, jende askoren lanorduak, ezta? Eta hori oso ederra da, eta bueno, aldi berean auspotzen du ere, ezta? Azkenean da, esaten izun bezala proiektu kolektibo bati aurpegia jartzea, eta bueno, erabaki nunik momentu egokia izan daitekela paus hori emateko, eta nire asmoa da berriro diot, talde herrigintza proiektu honetan pedalkada batzuk ematea horre tiratzen turmaletetik gora, gero hurrengoa etorri arte, ezta? Eta onena ematea hori. Bai, eta oso zure sentitzen duzun erakunde batean, zure biografia sentimentalean ere badu ezinbesteko toki bat ueuk, lehenengo klaseak, lehenengo eskolak bertan emantzen ditulako, eta lehenengo argitalpena ere Uztaro aldizkarian. Bai, hori ez da inoiz astutzen, ez da lehendabiziko amodioa bezala. Beti omen da berezia, batzutan ez da oberena izaten, hori ere egia da, baina berezia beti ez? Beti da kutxuna, bai, hori seguro denoi gertatzen zaigula, esan dezun bezala, bai, lehenengo klasea, lehenengo urdiritasuna, lehenengo jendaurrean hitz egite hori, eta lehenengo argitalpena baitare, eta euskeraz, ikastolatik etorrita, eta familia euskaldun batetik etorrita, polita. Bai, gero bakizu zuzendari berriek eta toki batera heldutakoan tentazioa izaten dute, nabaritu dadia etorri naizela. Eta muebleak aldatzen omen dituzte beti, aurrena behintzat jakiteko, ez? Hori aldaketak izan direla. Eta zuk ere, aldaketa bat duzu buruan, eta gainera esango dizut, UEU, ni ere UAU naiz, Urko Aristi Urdanpileta. Eta zuk behintzat, lehenengo U hori kentzeko helburuarekin, ez da, ze Udako Euskal Unibertsitatea hala du izena erakundeak, baina ea egunen batean U hori galtzen duen, ez? Hori ere aipatu zenuen hasierako hitzaldian. Bai, azken finean hori da gure helburua, ez da, eta zentzu horretan gainera gaude nolabait Kataluniaren atzetik, ez da, esan nahi dut, Udako Euskal Unibertsitatea sortzen denean, izena eta guzti erreferentzia hartzen du Unibertsitate Estiu, 30. hamarkada horretan, eta, bueno, orain ere aurrera begira, alde batetik ditugu hainbat proiektu martxan momentu honetan, eta diozun horretan U hori galtzaren anoski da gure asmoa, eta aurrera begira, 21. mendean gaude, urruti xamar gelditu da, 20. mendeko 30. hamarkada, eta beraz, gehien bat ari gara pentsatzen EU hori digitalizatu eta online irakaskuntzan zentratzen. Garai berrietara egokitu behar dela, horretaz ere ariko gara, baina aldarri hori uste duzu oraindik ere bizirik dagoela, gizartean ere igertzen dela zuek aldarrikatzen duzuen Euskal Herri osorako izango den eta euskera ardatz izango duen unibertsitate horren aldeko aldarria? Bueno, gure inguruan mugitzen den jendea ikusita, badirudi, baiez ez da Urko, kalkulatu dugu gutxi gara 20.000 bat persona mugitzen direla gure inguruan, kontutan hartu da dena, ez da, itzaldietako entzuleak eta uta beste, ez da. Orduan, zentzua daukan, uste dugu, baiez, uste dugu euskerak merezi duela bere lekua, ohiko esaldiak dioenez, ezagutzaren tenplua den unibertsitateak zergatik ez du hitz egingo euskeraz, garai batean hitz egiten zuen gehien bat grekeraz latinez, orain hizkuntza pila batetan hitz egiten du, eta zergatik ez euskeraz, ez? Azkenean hori da gure helburua, ez? Bai, eta bide horretan bide lagunak ere bilatu beharko dira. Ibilbide hori pentsatzen dut ongin marraztuta duzuela, zaitu urrungo urratsak edo nondik joango lirateken ja zantzurik edo baute duzuen. Bai, noski, bai, ez badakigu ez gaude zer saltzeko, ez gera saltzaileak, ez gera komertziala. Gu saiatu behar gera Euskal Unibertsitatearen proiektu erakargarri eta egingarri bat osatzen, eta gero bilatzen aliantzak eta izan dadila proiektu konpartitu bat, ezta? Zentzorretan zer daukagun horrela egingarria esateko modukoa, adibidez esango nizuke, guk orain daukagu UEU barruan goi institutoa, goi mailako institutoa, formalki EHUren zentrua txikia dena, horrek ematen digu aukera gure tituloak izateko EHUren titulo ofizialak. Horra adibidez, esango nizuke, momentu honetan lantzen ari garen gauza bat dela,
Ikusita online irakaskuntzak orain eta are gehiago etorkizunean edukiko duen garrantzia, ari gera landu nahian goi horren barruan online irakaskuntzarako metodologia propio bat, gehien bat pedagogian zentratuta, eredu pedagogiko propio bat saiatzen ari gera lantzen euskeraz eta online irakasteko, eta hor erronka polita dukagu, ezta? Eta gainera ja, erronkoekin hasita, hori gutxi ez balitz, online horretan gaude zentratua ahaztu gabe aurrez aurrekoa, ze noski sortu zen aurrez aurre, udan giza eta pertsonarteko harremanak baita ere daukat, bere biziko garrantzia... Igurtzi horri ere utzi behar zaiola, ez? Horrelakorik ere behar dugula, ez? Eta lehen zarantzarik baldin bagenuen, uste pandemia guztioi usatu dizkigula zalantza ze garrantzitsua den aurrez aurrekoa, ezta? Irakaskuntza, ikerketa eta zabalkuntza, hiru horiek dira ardatz UEUren lanean irakaskuntzara aipatu duzu, goi, berez gainera Euskal Herriko Unibertsitateari atxikitako ekimen bat da, eta horrek ere nolabait ere erakusten du, hor badagoela aitortza implizito bat besterik ez bada ere erakundeen aldetik, ze bide horretan aipatzen genuenean erakundeen papera ere zinbesteko izango da. Bai, guk bakarrik askoz gutxiago egingo genuke, orduan goi nabarmena da lortu duela EHUren zentrua txiki izatea eta guretzat urrats bada, eta ari gera beste urratxe ofizial batzuk, beste aitorpen ofizial batzuk lortzen esan nahi dut, gure ibilbidaren barruan beti ere adibidez nabarmenduko nuke 2022an lortu degula Jaurlaritzak onartzea UEU bere osotasunean ikerketa agente bezala. Euskal Autonomia Erkidegoko zientzia sare badago eta hor daude hainbat ikerketa agente aitortua eta hoien artean UEU aitortua izan da 2022an eta horrek baita ere uspoa eman digu jarraitzeko kasu honetan ikerketa arloan. Goira itzulita gaur egun irakaskuntzan, batez ere bertan bideratutako ikasketak dira, horre ematen direnak, eta asmoa izango litzateke hori zabaltzea, beste esparru batzuetan ere aritzea, eta erabatekoa izatea. Ez dakit, beraz buruan, etorkizuneko unibertsitate horrek, lehen esan duzun bezala, presentzialari uko egin gabe, baina online beharko du batipat. Hori da, diozu bezala gure asmoa da, goi ea bihurtzen da Euskal Unibertsitatearen ernamuina nolabait, ezta? Eta honetan ja badakagu ikutugarri den irakaskuntza masterra eta gure asmoa da titulazio gehiago abian jartzea. Momentu honetan landuena daukaguna da adibidez digitalizazioaren inguruko ikastaroak, digitalizazioaren inguruko masterra, eta esaten izun bezala, horrekin batera baita ere kezkatzen gaitu edo daukagu mahai gainean online irakaskuntzaren erronka edozein zientzia arloan dela ere etorkizuna horti dator neurri handi batean, esan dudan bezala aurrez aurrekoari uko egin gabe, eta orduan nahi dugu landu sistema propio bat aurrerantzean online irakaskuntza egiten denean maila unibertsitariokoa, benetan kalitatezko irakaskuntza izateko eta horre hitz egiten nahinez gehien bat pedagogiaz. Ikerketari ere erreparatuko diogu, lehen aipatu duzuzuk, pandemiak ere balio izan digu esaterako jabetzeko, lehenik ere zantzurik bagenuen, baina nik uste garbi geratu dela, hemen gure inguruan ere zenbateko zientzialari, zenbat jende badugun, lanean ari dena, ikertzen ari dena, gero ez dakit aiei behar bezain besteko ikusgarritasunik ematen diogun, eta hori autokritika komunikabidena izan beharko du segurazki, baina hor bai aipatu behar da, ikerketan ere ikusten duzuela, aurrabideak eta ere izan direla, eta zuek ere horren gaineko gogoetan zaudetela, eta holako hildo trinko bat edo osatu nahi duzuela, ez? Bai, ikerketan aldean, ikerketaren gaien esango nuke, alde batetik, unibertsitate batek ez dauka zentzurik ikerketarik gabe, ikerketa definizioz da, ezagutzaren muga zabaltzea, ezagutza sortzea, ezagutzan ekarpenak egitea, ezta? Orduan guk ikerketan zer, alde batetik, ikerketa batzordea sortu dugu UEU barruan, tentuz ekiteko gaiari eta diseinatzeko gure lehentasuna, gure ikerketa lerro estrategikoak, eta gure izaera den bezalako izan da herrigintzari eta nazio kohesioan laguntzen duten hildoi emango diegu lehentasuna, eta gero baita ere zimarratu nahi nuen gure bi urtean behin antolatzen dugun ikergazte kongresua. Aurten tokatzen da, ezta, maiatzean, Donostian? Hori da, aurten maiatzan tokatzen da Donostin, eta hor agian baita ere azpimarratu guretzat oso pozgarria dela. Alde batetik zenbat jende biltzen dugun. Ze aurten jaso dugu inoiz baino gehiago 170 ekarpen.
zientziarlo guztietakoak eta euskal ikerlariak hainbat eta hainbat unibertsitatetan daudenak. Segure asmoen artean dago euskal komunitate zientifikoa trinkotzea. Ez talan makala euskal ikerlariak edozein lekuan daudela ere, Euskal Herritik kanpo ere noski, eta zientziarlo guztietan, ezta? Eta ikergazteri buruz baita ere nik uste eta azpimarratzekoa dela, antolatzailea UEU dela, baina pentsa, gure laguntzaile bezala ditugu EHU, Mondragon Unibertsitatea, Deustoko Unibertsitatea, Nafarroko Unibertsitate Publikoa eta Nafarroko Unibertsitate Pribatua. Beraz, Euskal Herrian momentu honetan dauden 7 unibertsitate ofizialetik, 5 ari dira gure ikergazte kongresu honetan laguntzaile bezala. Eta hori pozgarria da, eta guretzat aitorpen bada, euskera eta unibertsitatea bi hanka horiek uztartu nahian, etengabe egiten dugun lanaren aitortza gisa. Bai, ze horrela aipatu beharko da, herri honen errealitatea ere alaxea dela, desberdina, segun eta zein lurraldetan gauden, Euskal Autonomia Erkidegoan, euskeraz unibertsitatean ikasteko, bueno, esango nuke, ez dakit, guztiz ez zen lortuko, oraindik ere, ez, masterretan eta gradutan eta ere hor koxkaren faltako delako, Nafarroan eta iparraldean, badakigu era makurragoa dela, ez, eta hor ere, nolabait ere UEUk betetzen du, hor badagoen zirrikitu hori, ez. Bai, zalantzare gabe urko. Ez da kasualidadea, UEU sortzen da Ipar Euskal Herrian, bueno, hori gehien bat frankismoaren eraginez noski, frankismoaren gau beltzean sortzen da UEU Ipar Euskal Herrian, eta gero udan hasten denean antolatzen jardunaldiak, gehien bat Iruñan izaten ziren, Larraonan. Beraz, Ipar Euskal Herria eta Nafarroa beti egon dira hor, eta orain ere direlako, hain zuzen ere, lan gehien behar dutenak unibertsitatea eta euskera uztartzearen bide horretan, ezta? Ikusita zer gertatzen ari den adibidez orain Ipar Euskal Herrian eta batzutan badirudi euskalduna gure herrian gerala beste herrialde batzutan indioak erreserba indigenetan dauden modukoak, ezta? Oso ondo zaindu behar dira, erakusleio bezala oso folkloriko, baina zaindu, baina ez elikatu, ez? Eta hau ez duguna zaintzea, nahi duguna da garatu, ez? Horregatik lanean jarraituko duzue, esan bezala, ikerketan, irakaskuntzan, eta zabalkuntzan ere. Hori ezinbestekoa delako, lan guzti hori balioan jarri behar delako, jendarekin partekatu behar delako, eta horre ere argitalpen eta ere ugari dituzu, ez da? Bai, hori da, faltako litzaiguke hanka hori, ez da, zera, zabalkuntzarena, eta hor bai, hor alde batetik, gure ikastaroak, garai batean Larraonan eta giro paregabean eukitzen genituenak, orain ikastaroak ematen ditugu udan eta baita ere urte osoan zehar leku desberdinetan, aurrez aurrekoak, eta baita ere difusioan, dagoeneko baditu 500 inguru liburu argitaratuta nahi dituzun zientziarlokoak, urtero 10 bat liburu argitaratzen ditugu, eta ditugu 3 aldizkari baita ere, uztaro giza eta gizarte zientzietan, osagaiz osasun arloan, eta kondaira historia arloan, eta hortxe egia, lanean. Hoiekin ere tinko jarraituko duzuela. Ze hori azkenean ere bada, euskarari egiten diozuen ekarpena, eta euskalgintzari oso lotua da, UEU, zuk aipatu duzun bezala, eta euskalgintzak ere badakigu CAG edo nolakoak dituen, aurreko batean hementxe Idurre Eskizabel egon zen, eta berak txalotzen zuen, behingoagatik behintzat bazirudiela euskalgintzan adostasun bat bazegoela pronostikoaren gainean edo diagnostikoaren gainean, ezta? Euskerak zeinen egoera duen, eta horri ze bide edo ze konponbide emandakioken. Horre ezinbesteko eragilea, UEU. Bai, guazkenean ditugun bi hanka horietan, ezta, unibertsitatea eta euskara, euskararen arloan euskalgintza diozun bezala, azkenean euskalgintza gure familia da. Eta diagnostiko konpartituaz gain, jasotzen dugu euskalgintzatik, familiatik jasotzen den bezala, babes hori, eta proiektu komun hori euskalgintzaren inguruan, eta gero guk zer eman diezaiok egu euskalgintzari, begibistan dagoen unibertsitate ekarpenarekin batera, bagian ausartuko nintzateke esatera, gizartean oro har, unibertsitateak, uste esan dezakegula, unibertsitateek ospe handia dutela, ezta? Jakintzaren tenplua. Jakintzaren tenpluak besteak beste euskeraz hitz egiteak eman diezaioke prestigioa handia euskerari, ez? Orduan nik uste bide hori landu dezakegula, eta erakutsi noski unibertsitateetan hizkuntza asko daude, egin behar da bezala, unibertsitari euskaldunok baitare aritzen gera frantsesez, gazteleraz, inglesez, eta hizkuntza guztiak dira berazgarri, nola ez? Nahi duguna da jarri euskera besteen mailan. Bestera hizkuntza handiak etorriko direlako, eta hor bait tarterik etzaiolako geratuko txikiari, beste esparruetan bezalaxe. Inork entzuten ez gaituen honetan, Aitor, ondo hartu altzaituzte UEU?
lehenengo egunetan zer moduz, zuen bekaduna nola hartu zuten ikusita, ez? Websail bat orantxe ikusiko duguna egin zenuten, 50. urteurnaren aitzakiarekin, humorearen bidetik, ze humoreare bide komenigarria izaten da batzutan mezuak eta helarazteko, ez? Erresago iristen dira askotan mezuak humorearen bidez, eta humorez erariko zarete aprilaren 20ean. Eta zuzendaria gizon serioa izan beharrean, zuzer horri ere bakarrizketak gile jarri zaituzte. Bai, nik eta behin zetuzte zuzendaria gizon serioa izan behar denik. Nik egia esan kolore guztietako humorea gustatzen zait, berdin zait beltza, berdea, nahi dezun kolorekoa, eta zer esango izut, benetan uste gauzak humorez egiten direnean beste zentzu batzu daukatela, eta atsotiz horrek zera, galtzen den azken gauza itxaropena dioen atsotiz hori dela eta agian humorea litzateke, humoririk gabe zer daukagurko. Bizitza askoz tristea eta ilunagoa litzateke, ez? Eta hortarako ere tarte hartu behar dela, zure agendare badakigu lepo dagoela, ze besteak beste filosofiako olimpiadak ere hortxe sari banaketa aste honetan bertan izango da, bestelako jardunaldiak eta ere izango dira, eta horregatik eskertzen dizugu bereziki gaur tarte bat hartuta gurekin egon izana. Eskerrik asko Aitor, eta esan dakoa, eguneko tregua hori behintzat probestu, eta gero-gerokoak. Oso, ondo, mi eskerrik asko Aitor. Ez arte. Zazpi urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren, eiztari zaharra. Nekatuen lapurra deituko dio. Ez aidazu, nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen. Ez eman beteko ez duzu mitza. Borreroa, hala biktimeko guzteak hautzi ditut. Vamos a engañarnos y dime mi cielo que esto va a durar siempre. Perderme en tus brazos, dulce locura, tú mi droga más dura. Aitorrek esan duen horretatik. Ba horixe, hementxeare ginen, falta zaigula, ze falta zaigu Jose Rojas Arratsalde. Humora pur bat. Arrapatu gaituzte bete-betean. Bai, zuzenekoan. Zuzeneko kontua dira, bai. Izan ere, dana prest, esan dugu, ostiralean, jardunaldiak, jardunaldi publikoak, ze aurreko batean ere aipatu genuen, Arantzazun ibilizineten orduan mendian, hori da. eta orduan etxe barrura. Eta horren berriz, menditik itsasora, getxora. Hori da, bai, kostaldera jaitsi gara, apur bat, tokikomen 10. urte hurrena inguruan eukin ditugun zerekin, lagunekin eta bide lagunekin edo nolabait partekatzeko, ez da? Eta arraitxo bat edo prestatu duzu, ez da nola nahiko arraitxoa gainera, txikian haundi ez, haundian txiki, ze tokikom, dagoeneko inork ez badaki, nik uste gehientxunen jakingo dutela, baina bada toki komunikabideen elkarte bat, Euskal Herrian barrena zabalduta dauden komunikabide txikiak dira, eta hain zuzen ere, txikitasun horretatik ateratzeko haundiaren babesa emango zilakoan danak elkartu ziren orain 10 urte, eta hori ospatzeko urte hurren borobila orain. Duela 10 urte taldea sortu genuenean, esan genuen gure helburu nagusia zala txikitasun eta ahulezien baturatik indarra ateratzea. Eta, biharrein edo una da puru bat, repaso txiki bat, bide horretan asmatu gun, ez dugun asmatu. Arraia handiak arrai txikia jarromen zuen, baina zuek erakutsen nahi duzuena, arraia handiaren pareko ere badirela arrai txikiak. Hori da, eta hor irudian ikusten daun bezala, arrai txiki guztiekin, arrai potolo bat montatu esakugula da non artean, ez da? Atarikoan nik aipatu dut urte betetzetan tristetako ibel jartzen garela askotan, atzera begiratzen dugulako, orduan gazteago ginen, guapoago, baina zuek atzera begiratzeko tarterik ere izango da, ze ospakizuna hortarako ere bada, baina batez ere etorkizunari begiratzen nahi diozue, eta aurrera. Eta zentzu horretan, konstiente zareten nola ez, komunikabideek badituztela erronka batzuk, eta erronka horien gainean, bintzat elkartu, eta iritzi desberdinak ere biltzea, ez, Almo? Hori da, izena ere jarri diogu topaketari, komunikabideak etorkizuna euntzen, eta da zubiozuna, atzera behira jarriko gara putxo bat, baina batez ere nahi dugu eztabaidatu, hemetik aurrera zer egin behar dugun, nola eta norekin. Tamaina ezberdinetako arraiak nahi ditugu harrapatu inguruetan bebai. Orduan, eduki akademikoa nola izateko 3 multzotan banatu dugu, eta hor hitz egingo dugu alde batetik kazetaritza, tokiko kazetaritza bereziki eta demokrazia sozialaz, gero hitz egingo dugu tokiko, kazetaritza eta digitalizazioaz. Eta isialdia. Hori da.
Izan ere, lehen aipatu duzu, norekin saretu, norekin ehundu, ze saretu baino ehundu, ari Ehuntzea, zarete, bai. ze sareak arraia nola harrapatu dezakeen, eta katramilatuta gera daiteken, Bai, hobe ehun bat, ez, jostea denokin, eta horra aipatu duzu zeinekin. Eta kanpoko esperientziak ere batzutan aberasgarri badira, batzutan dagoeneko tematzen garelako, ja, lehendik asmatuta dauden gauzak asmatzen, Hori ez? da, Eta hori da. orduan, askotan adibidea ere hartu dezakegu, eta zentzu hortan, eta komunikabietan beti erreferentetzat aipatzen dugun BBC bera ere izango duzu hautan. Hori da, bai, konturatu gara bide honetan, bueno, burua apur bat altzauta eta ingurutara begiratuta, pues, badauzela gauza politak orzean gurera ekartzeko moduan, eta orduan demokrazia sozialaren lehenengo bloke horren inguruan, ekarriko du lehenengo eta behin, BBC-ko bi lankide, Jason Giggins eta Peter Sherlock, hauek BBC kateak dauka atal bat, deitzen dana Local News Partnerships, eta hau egiten dutena da, erakundeak berak dauka lantalde bat, laguntzen diena toki komunikabidei telebista nazionalaren nolabaiteko estandar tekniko eta eduki mailako estandarretara iristen, ezta? Eta hori egiten dute formazioaren bidez eta laguntza teknikoa ere ematen diete bai. Eta orduan hauek egiten dutena da, Londresetik ez dakizion kilometrora albiste bat gertatzen denean, etxeko kazetariak bidali beharrean, bertako komunikabidea arduratzen da albiste hori kubritzeaz, eta gero sortu duten material hori BBC-ra bidaltzen dute, eta BBC-en lantzen dute euren irizpide editorialen eta horien araberaz da. Oso modelo polita iruditu zaigu, medio oso handi baten eta medio askoz betxikiago batzuen inguruko lankidetza sortzeko. Eta orduan horren inguruan hitz egingo dugu. Batetik, BBC-koek eurek erakutsiko digute euren ikuspegitik nola bizi duten hori, eta gero ekarriko dugu Hegoaldeko Galeseko toki komunikabide bat ere, Caerphilly Observer, deitzen den tokiko egunkari bat, hori esperientzia honetan sartuta dago, eta orduan berak kontatuko dugu euren ikuspegitik, nola bizi duten hori bai, ez da? Garai batean Mikel Irizar lehendakariak hain ezagun egindako bi solairuen etxearen metafora horretan, lehenengo solairu, beko txikien eta handien arteko astensoreak igoak ere tartiela. Guk uste denuen oso originala ginela, eta hola egin dugunean. Haien metaforarik gabe, baina berdina egin zuten. Baina dena den horrelako, esperimenturik edo probarik ere egin izan da, ez da bat zaharra, esaterako EITB-ren, etxe honen eta tokikomen artean ere, saretzen ekimenaren aritik, hor datu kazetaritza eta ere lantzera, batera biak lantzera eta Euskal Herri osorako ikuspuntuarekin lantzeko asmo ere abian jarri zenuten, ez? Hori da, BBC-ren esperientzia honen berri ukin genuen duela 2 urte inguru esango nuke, eta orduan etxe honetako zuzendaritzarekin hitzen genuen horren inguruan eta bar, eta esan genuen, guazen astera, ze xumea bada ere, eta ikustera ze emaitza ematen duen horrek, ez da. Eta orduan, momentu honetan, haukagu saretzen deitzen den egitasmo bat, EITB eta tokikomen artean garatzen ari garena, eta hor egiten duguna da, datu kazetaritza elkarrekin landu da. Bai tokikometik eta bai EITB-ren albisteietako lankideen partetik bilatzen dira informazio taulak eta non dagoen dokumentazioa eta bar, eta orduan lanketa komun bat egiten da horren inguruan, eta gero, bakoitzak ematen du informazio hori, nolabait Excelak eta elkarrekin lantzen ditugu, baina gero bakoitzak ematen du informazio horren irakurketa bere ikuspegitik, ez da? Lehenengo kolpe bat egin genuen duela aste batzuk, datu demografikoen inguruan, azken urteetan demografia eta zelen aldatuan Euskal Herrian, da zenbat hasidan populazioa edo jeitzidan eta bar, eta martxo bukaeran egingo du bigarren saiakera bat, nolabait migrazio mugimenduekin, ez da? Nora joaten garen Euskaldunok, Euskal Herrira ze lekutatik etortzen den jendea, eta bar. Hori informazioari dagokionez, baina erronka ere dago aisialdian. Badakigulako gazteak eta non dauden, alako pantailetan, aste honetan izan berri gara, pantaiak euskarazeko kideekin, Kontseiluko Idurrezki Isabelek ere bere kezka ere agertu zigun, eta zuek ere horrekin kezkatuta, hain zuzen ere ekarri dituzue, horretan dabiltzanak ez da, ikuskerrekoak, adibidez ikerketak egiten dituztelako, gazteen eta kontsumo ohituren gainean, eta haiek ere ikerketa horien ondorioetako batzuk azaleratuko dituzte Getxon ostiran. Hori da, Euskal Herriko Unibertsitateak badauka behategi bat, iker deitzen dana, eta hauek dedikatzen dira Euskal Herri osoko gazteen
informazio eta nolabait eduki kontsumoaren azterketa egitera. Orduan, azalduko digute apur bat, euren behategi horretan ze ondoriotara iritsi diren, gutxi gora egingo dute argazki bat, euskal gazteek zer eta nola kontsumitzen duten batez digitalean, eta horrekin sarrera egingo diogu etxe honetako nagusiari, Unai Iparragirreri, hain zuzen ere, usaintzen dugun gauzetako bat da, zuk ere ondo dakizun moduan, informazioak gero eta gehiago ikusentzunezkoan edo kontsumitzen dela, ezta? Gero eta gutxiago irakurtzen dugu danok, gazteek gutxiago, eta gero eta ikusentzunezko gehiago sortzen dute. Eta ikusentzuneko komunikazio horretan gainera, bestela herri honetan elkar bizitzan aritzen diren hizkuntzez gain, alegia euskara eta frantsesa eta espainolaz gain, ingelesa ere sartzen zaigu, eta orduan tarta berdinarekin orduan eta hizkuntza gehiago izan, hizkuntzeentzat gero eta tarta zati txikiagoa geratzen den horrekin, euskerarena horren buduan geratzeko arriskuan gaudela, ez? Hori da. Ordan horrekin lotuta, eskatu diogu nahi mesedez aurkezteko etxe hau prestatzen dabilen, horri aurre egiteko saiakera bat, primeran deituko dan ikusentzunezko plataforma bat, eta, uste dut, esklusiban okingo gula horren aurrera pentso bat edo, gutxi gora bera, zer da. Irrikitan ere badagoelako jendea, eh? Bai. Alex Aginagaldek berak ere aipatu zigun, ikuskizun dagoela, eta horri txaropenik ere badutela ekimenarekin, eta ea zertan geratzen den, eta etorkin zunaz ari bagara, Jose, digitalizazioa. Hori da. Ez, ronka, molde zarrean hasi ginen batzuk, idazteko makinak, gare bateko Macintossak, hortxe justuan orduan sekulakoak ziren, eta gaur berriz, bestelako erronkak. Gainera, hau etorkizuna baino, gaur egun orainaldia. Kontu bat, ez da, hau ere bi zatitan egingo dugu, alde batetik egingo dugu, datu gutxi batzuk ekarriko ditugu, jakiteko, lehen ikusikerretik hitz egingo digute Euskal Herriko gazteen kontsumoaz, eta gero Nafarroako Unibertsitatetik etorriko dira azaltzera Reuters institutuak egiten duen, mundu mailan egiten duen azterketa bat, Digital News Report ditzen dana. Horretan aztertzen da mundu mailako kontsumo digitala, mundu mailako poblazio oso hartuta, adinez nagusiok garenak, ze joera daukagun, informatzeko eta aisialdia sartzeko orduan, ez da? Orduan datu batzuk emango dizkigute, apur bat zeintzuk diren joerak, hauek Nafarroako Unibertsitateko lantaldea arduratzen da Espainia mailan egiten den ikerketaz, orduan konparatuko dugu apur bat munduko informazioa Espainiakoarekin, eta bin argazki hori daukaguna, aditu bat ekarriko du Kataluniatik, Karma Peiro deitzen den kazetari espezializatua, ikatetan eta espezializatutako kazetaria, eta ari eskatu diogu egiteko argazki bat, momentu honetan ja horregatik esaten nizun, ez horren beste etorkizuna, eta gaur egun ere nola ari garen. Hori da, egunkarietan eta ze estiloko tresnak erabiltzen ari. Asko hitz egiten dugu ChatGPT eta ez dakiz zer, baina ez dakigu oso ondo zer dan edo nola erabiltzen dan hori egunerokotasunean. Datorren astan etorriko ere da gurera Beñaterezuma, argibidek isago emateko, aurrekoan ere irrikitan utzi zigulako. Ikusten ari gara hor, Jose, arantzazun egin zen dutela, zuen urtebetetze festa etxe barrukoa, bakarrik zeundeten. Orain berriz, seriotuta, bakit agintariak eta alaxe izango direla, Jaurlaritzatik hasi eta Aldundiko ordezkariak eta izango direla. Baina, klaro, ekitaldi serio guztiek behar dute berain manifestua. Eta zuek ere manifestua sinatu behar duzu. Hori da. Esan dudanean, itxasora egin duzuela, ez da kasualidadea, Kantauri itxasoaren bazterrean ibiliko gara ostiralean, ibiliko gara bihar, baina zuek Mediterraneora jo duzu eta Mediterraneotako herrialdeak ere hementxe izango dira, denen artean olako manifestua sinatu behar duzu. Hori da. Hau ere oso sekretua dan, edo trenaren bezala lobia egiteko edo zertarako ote dan, zuen manifestua. Hau prestatzen hasi ginean, hori, altxatu genuen apurua burua, hasi ginen begiratzen, ze beste arrain txiki genukan inguruan, ez da? Eta alako baten topo egin genuen, Mediterraneo aldean, herrialde katalanetan eta mugimendu polita dagoela toki komunikabideen inguruan eta ez da? Eta kasualidadea izan zen, gu 10. urte hurrena ari ginela prestatzen, Kataluniako toki komunikabideen elkartetik deitu ziduten guri, esateko pasaren azaroan, ospatu behar zutela euren 40. eta gonbiatuta dela bertan parte hartzera. Oso esperientzia polita izan zen, ze bertan egon ginen, hemen hor ikusten den moduan, Kataluniako prentsako markal elkartea, Valentziako
bai paperezko prentsaren eta bai digitalen elkarteak, eta gero Menorkan eta Mallorcan dauden beste bi elkarte. Eta hori, azaroko junta horretan, elkartzeaz gain, nahi genuen, ikusten genuen, oso problematika antzerakoak ditugula, eta oso zaugarri parekoak, eta esan genuen, hemen, elkartzeaz gain beste zehozera zibarko bineteke egiten, ez da. Eta, lehenengo pausu moduan, bihar egingo duguna izango da, sinatu bai, manifestu bat, non alde batetik jartzen dugun paper batean, zer dan elkarte horiek guztiak batzaion gaituena, non dauzkaun puntu komunak eta gero, sinatzen hasita eskari bat ere egin nahi diogu estatuko administrazioari toki komunikabideak kontuan eukiteko. Hasi ginen pentsatzen zer praktikoa atera garzala hortik, eta momentu honetan toki komunikabideak bai Euskal Herrian eta bai herrialde katalanetan eta estatuko administrazioatik jasotzen dutena zero publizidade eta zero diru laguntza. Orduan esan genuen, ez daukago ezer galtzeko hemen, guazen zehoz prestatzera. Hori bada klasiko bat, dirua eskatzearena, ez urteetan segurazki gehiagik luzatu dena, baina zorionez esango nuke, eta hori nabarmena da, hasiera batean diskursoa, gura baldin bazen zatirik handiena, ez, diruarena, egoerarena, jakin bagenekilako, komunikabide gehienak ere egoera prekarioan zeudela, gaur egun batzuk ere egongo dira, baina egia da, kezka horrekin batera, ja beste kezka batzuk ere nagusitzen hasi direla, eta hor ikusten da, 10 urte hauetan, atzera begira ere egingo duzelako sekretua den ikuskizun hortan, asko ez dago kontatzerik, baina hor begiratuta bai ikusten da, bide puska bat ere egin dela. Bai, guk, 10 urte hauetan adibidez, gure bazkideekin egin dugun lanketa bat da, publizidade askatzerakoan pasatu gara mesede bat eskatzetik zerbitzu bat eskaintzera. Orain, badauzkagu datuak, badakigu zenbat jenderen gana iristen garen guztion artean, manifestu horretan adibidez, esango dugu, sinatzen dugun elkarte guztion artean, 6,5 milioi pertsona pasatxoren gana iristen garela. Hau ez da, publizidade instituzionalari dagokionez adibidez, ez goaz mesede bat eskatzen. Badakigu gainera iristen garela publiko nitxo batzuen gana, edo txoko batzuetara, non beste dabidek ez daukaten sartzerik. Ez da, orduan, alde horretatik, horregatik manifestu horret dauzka bi parte, batetik argi adierazi nahi dugu zer garen eta zer egiten dugun da nola, eta bestetik, ezaugarri horiekin nola beteko koherentzian jokatzea, eskatzea zerei, erakundei. Eta gero ondorioak bilduko dituzue, eta gainera horiek ere egingo dituzue modu berezian, Fernangoini biliko delako ondorioak eta biltzen, guk ere adi jarraituko dugu, ze ondorio ateratzen den bertatik, baina zuzeneko saiorik ere izango da, enjake saioko lankideak bertan egongo direlako getxon bihar, eta saioa bertatik egingo dutelako zuzenean ere. Hori da, ez dakik oso ondo gomiatuetatik nortzuk eta sortuko diren, zuzenean joango gara purua zertzen, baina bai hori. Hauek bakizu zutabion artean, ETB-bikoak finagoa dira, eta hauek kastina ingo dute guapona, zendan. Guk ikasten dugu jende fina. Ikusten duzu, Jose, jende jatorra, simpatikoa. Ona fina, ona etortzen dira, zerbait edatik da gurea bat, eta hiena bi. Gurea da lehen mailakoa, eta bigarren mailakoa juten da kompetentziaren gana. Eskuminak, jakiko lankidei, noski. Ez dakit, oso konformak geratu nazen horrek. Batean edo bestean garrantzitsuna izango da horren berri ematea, eta tira, etxea hau eta tokikon batera dabiltzala ikusita ere, uste dut posteko modu bat ere badela, behingoagatik ere gauzak garbi ikusten ari garelako eta bide hortan elkarrekin joan behar dugulako, ez? Nik uste dut gaina azken urteotan kriston aldaketa ikusi dela onerako zer horretan, ez da, eta nik benetan pentsatzen dut asko daukagula irabazteko alde bietatik eskutik helduta, ez da, orduan, lehenengo pausutxo batzuk eman ditugu bide horretan, ia noraino iristen garen. Izan dadia, luzerako eta denon onerako. Eskerrik asko, Jose, eta biharkoa ondo joan dadia. Kontatuko dut. Eskerrik asko. Etxe horri.
Hortxe, saridunei gero omenaldiak, festak eta alakoak egiten zaizkie, eta gure ondorengo gonbidatuari ere, atzo Josuk Garatek aipatu zigun bezala, bihar, omenaldia ez, aitortza egin behar diote, eta gustatu zait, omenaldia eta aitortzaren arteko banaketa hori, Mariasun Landa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Urko. Aitortu behar dizute, geure gelatik jaialdi horretan, emakumea eta euskera ardatz dituen horretan, karo, binomio horretan, emakume, euskera eta literatura, noski, ongi merezitako aitortza ere bazela zurea, Mariasun. Eskergarria da, bai, benetan. Eta idea ere, pixkat emakumeen liburuen azoka edo zea izatea ere oso idea politia iruditzen zait. Bai, urte askotan gainera galdua egon zela, azaldu ziguten atzo, eta berreskuratzea lortu dutela. Aitortzan gainea, antxe izango duzu bidelagun, Arantxa Urreta Bizkaia. Bai, berak emango dit nolabaiteko erreleboa, eta gero nik itzaldia. Emango dut, ni no. Azken Nobel saria. Ze ideia oso etorzitzaidan ikusita, Nobel sariak zitula 5 liburu euskaratuta, gure artean eta esan nuen, horrekin zerbait egin behar da. Horrekin zerbait egin behar da. Igazkoa di, Tanzaniakoa zen, eta ez dakit bere izena ere, baina niak no, askorentzat oso ezaguna egin zen. Izan ere zuk baduzu habilidade hori, zer gabezi edo zer dagoen aztertzea, ze hasiera lasi hasi zinen idazten, idazten ere alaxi hasi zinelako, ezta? 70ko hamarkadan, garai hartan, ikastoletan eta orduan hasi, materialik etzegoela euskera, ez da santzen, bakarren batek idatzi behar badu, idatziko dut baneronek. Ez, alderantziz, nik uste dut, alderantziz ez, baina esan nahi dut nik beti pensatu dut nik ez dutela balio gauzarkotarako. Osa, beste batzuk dira oso trebeak edo zein gauzterako, ez da? Bai josi edo bai elektrizidea. Osa, ni bakarrik idazteko, eta historiak imaginatzeko. Eta orduan ere ikusi nuen, ni filosofiatik netorren eta Frantziako mundutik. Eta imaginatu, ume txikiekin lan egitea ez nuela inundik ere pensatzen. Eta hala ere esan nuen, ni hortarako balio dut, eta ume hauek behar dute zerbait euskeraz. Baina nik uste dela gehiago hori, ni zertarako balio duten, hori. Hori, zer aporta zenezaken, eta esan zenuen, nik hemenik aporta dezaken. Eta egia esate baizu orduan denok ari ginen ere ematen danetatik geneukan guztia. Horri eskerri iritsi garen tokira. Arrezkeroztik hori gain Mariasun, 11 liburu izango ziren, ez dakit gogoan baduzun zenbat idatzi ote dituzun. Baina... Ez hainbeste, berrogei. Berrogei? No, baina laburra dira, eta edozeinen eradinarekin. Baina batzuk beste baino gogokoago. Eta badakit gaur hitz egin behar dugun hau, bereziki gogokoa duzula. Elsa eta Paradisu. Izan ere, berrargitalpen bat da, lehendik ere aterazelako, baina hortxe pentsatu duzu. Zabalkunde txikia izan zuenez, oraingoan erein argitaletxarekin batera erabaki duzue, berriz ere ateratzeak merezi duela, ze Elsak zer konta asko du. Ez dakit Elsak edo Elsaren gana gerturatzen den dama batek. Dama horrek oso zure antza handia du. Eta Elsak aipatuko dugu, ez da, liburu honetan, arazonen batzuk ere badituela, bere anaiarekin eta uda batean, txorkatia apurtu, antxe geratzen da, ez atzera ez aurrera, baina, etortzen zaio, bisitan dama bat, eta arekin, gogoetak partekatzen dituzte, askotan iruditzen zaigu umeekin ere ez dagoela hitz egiterik, baina zure antza handia duen dama horrek hitz egiten du Elsarekin. Eta hor hasten dira Paradisuaren gaineko gogoetan. Eta beste esaten dio Paradisua norberak nahi duena dala. Zuretzat ze da Paradisua, Mariasun? Paradisua da, nik uste gure baitan dago dezio utopiko bat, zarzarra, gizakiarekin bat egiten duena. Ez konformatzea dagoenarekin soilik. Artea ere nik uste arteak horretikan edaten duela. Ez konformatzea bizitza arrunt, immanente, realista eta pragmatiko batez, baizik zerbait gehiago nahi izatea. Paradisua da, zer nahiko nuke ni, nola izango litzake nire guztoko... Norberak eraiki dezake paradisu hori? Eraiki godo, baino, ez dakit, eman baldin digute erantzun asko paradisuaren inguruan, izan da, gizakiak edo bere baitan daukarako goze edo egarri hori, ez da? Nik uste trascendentziarekin ere zerikusia duela. Baina, fin, ez gera filosofo jarriko. Bueno, filosofia maila desberdinak dituelako, ez? Eta aurrei, hori da, zu aurrei zuzentzen zaie, eta filosofia asko du liburuak, baina izkutatuta, itxura hartzen duelako, ipuin itxura, nahiz eta filosofia izan, zezuk ere aipatzen duzu, ez da, ipuinak balio duela norberaren bizitza praktikorako, eta hola behar duela ipuin batek. Bai, eta gainera ez dugu astu behar erenetzako humoria oso garrantzitsua dela. Humoria ere beste inteligentzia mota bat dela, nahi dutzen zait. Orduan nik ez nuke hoi dana idatzeko ez balitz
izango humorearen bidez. Bai, humorea ulertuta, absurdoa, ez dakite, modu sortzaile kreatibo askotatik behiratuta. Ze batzutan tentazio ere badugu aurrei tuntunei gixara hitz egiteko, eta Elsak, momentu batean liburuan ere aipatzen du, arro dagoela behingoagatik dama horrek serio hitz egin diolako. Heldu baten gixan, ez? Eta erantzun dio, zer da paradisua peskatzen du, berak, aldetzen du, amak esatu du, aita gu... Eta aitak esaten dio denborarik ez duela. Horre ikusten da ama eta aitaren artekoa, amak, bueno, baino aitak, venga, gaietik ez dut. Anaiak ere, batek esatu du, piscina handi bat, eta bestia futbol zera handi bat, eta izebak, Italia, nobio dauko italiano daukalako, eta gero astuite zaio hitza. Astu egiten zaio. Ariketa, aurkitzen duenera, paraizu izena duen, dama bat landetxe horretan. Eta bera, txorkateia puskatuta. Eta esaten dio baita ere, 3 arrazaletan bilduko bera. 3 arrazaletan kontatuko dizut. Neurrian. Ez zazu, dena batera ez dago ez du jakin beharrik. Gauza bakoitza bere garaian. Nik uste testuan ere egon badaude beste ipui batzuk. Osea, baita ere erabideetezkela, pizkate solteak, bai. Bai, ze izan ere 5 urte dituenean, entzuten du paradisoaren hitza lehenengoz, baina beste 5, kasuntan 5 segundu, behar ditu lehenengo galderak egiteko. Aurrek hori ere badutelako, galderak. Eta galderei erantzunak eman bertzaizkie. Baina gero ja 10 urtekin edo gertatzen denen historia gauza da entzuteko beste modu bateko... Ze jakin behar da, hor bakoitzari edade edo aradin bakoitzan zer konta eta zer ez. Hori ere ez dut neurtzen duzu, ez? Jakin edo hurbildu, pixka saiatu, ez da. Ni nahiz egoten inundekan ere ziur alde hortatekan, baina hurbildu egiten naiz pixkat mundu hortara ja nola izango litzaken. Eta bertan aipatzen da gauzei izena jarri behartzaiela, ze paradisoa bera sortu zenean, hasiera batean ez zegoen izenik. Bai, ni idazten atal horretan divertitu nintzen asko. Anabasa zenean. Aukera ematen dizu asmatzeko. Mundua izan baino leheno. Mundua izan baino leheno, gauzak ez zuten izenik, edo dan alderantzizkoa zen, izaten du beltzak, baina bueno, igandea, ez egon iganderi, egun guztia zine igande. Txarrena da, izenekin batera etiketak ere jartzen ditugula. Eta etiketek ja badute beste... Eta, gero, gauza asko, ariketa gero baitare bat adan agertzen danean baitare, ziren auzokoak, ondo eramaten ziren auzoko batzuk, ez da? Baina gero aurrera dijo harremana, eta gero, eta paradisua bere egintzuten eden... Tomate bat dago erortartean, zakarraren... Jeroskor jartzen dena, zekado, tomateak esaten du ni hain dotore, eta tentazioa sugea etorri, eta ebari koxke egiteko zer, eta sagarra eskeni tomate eskeni. Eta ni tomateren aldekoa naiz, Karo. Bai, dudik gabe. Hori ere, umei ondo dago erakustea, ez dutela zertan alderaketa zantzugabeko hoietan egoterik. Kontua dala tentazioa. Tentazioa. Osea, genesis hortan kontatzen zaiguna, eta horrek ere jaso beharko lukera izango litzake, tentazioa ere bizitzaren parte badala. Badala, ez da. Gu ez ginela gizakiek izango ez balitz ere debekua, batetik debekua, eta bestia tentazioa, ez da. Berdin du tomate, edo berdin du txutxe pare batzuk, edo elatua, edo... Eta gauza txarretaz edo itxusietaz hitz egiteko ere erreparorik ez dela behar, ze kakaz, ez hitz egin ere hitz egiteko, esaten du, kaka, bueno, aipatzen da kaka zein beharrezko den beste animaliak elkarren artean bereizteko ere, eta hor esate baterako, txingurri bat edo kanguro bat, desberdinak izan daitezke. Biak egiten dute, ez txingurria, ez barkatu, zorriak eta kanguroak. Biak egiten dute salto, biak egiten dute jauzi, baina zorria nahiko monotonoa omen da eta kanguruak esaten medio. Zuk buru batetik bestera salto egiten duzu, baina salto desberdinagoak egin zazu. Hoi da nire humorea, Urko. Gustatzen zaionari, oso gustora irakurriko du liburua. Ulertzen? Nahi, baldin baduzu aurkitu beste humore erresago, algarak jartuko zaituna, ez irakurri orduan liburu hau. Ze egia da, humore era hortakoa da, pizka fina, ironikoa, egia da. Eta ipuinak beti iruditzen zaigu gaina behar dutela zoriontsuak, happy end bat edo behar dutela, baina zuk ere galdera egiten duz, eta zoriontasuna konta daiteke. Ez que hala da, aurrera dijoan eta historia guztietan, dana mundua, unibersoa edo lurra, zoriontsu zenean eta hemen ez dago historiarik. Behar du konflikto bat, konflikto horrek gero zorraraziko dituelako jarrerak, eta... Elzak ere esaten du hori, esaten du, beti egon behar du zerbait txarra, eske bestela, zuk dama horrek erantzuten dio, baina ezagutzen alduzu,
ondo hasi eta ondo bukatzen den historia. Orduan ez dago ezer kontatzeriko. Ba, ez dakit kontatzerik dagoen, epilogoa kontatuta spoilerra egiten aldugu. Pixkat bai. Pixkat bai, orduan ez dugu. Anaiaren konfliktua ez, galdetzen duelako, edo esan egiten duelako, besan da, paradisuaren gainean galdetzen duena, paradisutik nahiko gertu dagoenaren seinale. Eta ondorio bezala polita iruditu zen. Bai. Esalde polita da hori. Horren kezka duenak, ez, paradisuan dagoenaren seinale, zean ez dagoenak. Eta ipatu duzu, behitu hor ere ikerketatxoa egin behar izan duen, ez pentsa, beti izaten dugulako auta bestia, baina kaka ere zitzitzen da, eta hori omentzako oso importante izaten da, omen donantzako. Eta ipatzea ere, baina paradisu bezalako leku batean kaka zeon. Osea, zikina eta eta ez hori bakarri, beharrezkoa da bizitzeko, edo egia da, jaso behar izan nuela informazioa, nola baiteko kakaren aldeko manifestua. Begira, denetarik behar duela, ez da? Aipatu dugu, Mariasun, Elsa eta Paradisua zuk oso kutxuna duzula, baina ereinen eskutik ere oraintxe beste bat ere atera duzue, Marlene eta Taxi Zapata, ez dugu aipatu noski, baina bietan ere, Elena Odriozolaren marrazkiekin batera, ze hor binomio osatzen duzue, ia izateko bikote, bihurtu zarete, eta haren marrazkirik gabeia kosta egiten zaigula, zure ipuina imaginatzen. Ezakit, esan edet, bera ere oso konbatuta dago, ni pixkat ez deta inbesteko produziorik, baina bintzat, liburu edar batzuk egin ditugu elkarrekin. Eta Marlene eta Taxi Zapata berez da beste eratako narrazioa. Askoz, ez dakit. Fantasia... KTMR baten historia kontatzen du, KTM baten historia. Eta oso neria esango nuke beti nahi pixka behiratzen dut, ez daki kontuatu gabe, baina behiratzen dut ez gauza den galtzerdi zar bat. Edo zapata bat kalean dagoena eta batean taxi bihurtzen dena. Taxi bihurtzen da, gainera KTM edo KTU bat eramaten du, baina zar-zarra eta Lili Marlene dana pentsatzen duena. Eta kantatzen duena dana katuen. Eta aitortzen duzu, zuk zer horrek ere bazenuela KTM bat, Marlene izenekoan, ez da ura etzena. Marlene ez, baina badakit zeintu dira. Oida, zuk zuretik idazten dituzu beti ipuinak edo ingurura begiratuta. Ez dakit. Ez que neretik zezan edu, neretik da ni ametxein detena, irakurri detena, hor barruko ni horia ez da bakarri nahi gertatutakoa, baizik nik asmatutakoa, amestutakoa. Bizitza ere, amestuta ere badago. Gure biografiaren parte dana. Ez bakarrik egin deguna eta ez deguna egin, baizik egin izan nahi genuna ez genula egin. Eta bizitza horren helmuga batzutan arrakasta jartzen dugu, Marlene ere gertatzen zailako, taxiak eramaten du alako kabaret batera, eta arrakasta zer den ere ezagutzen du, baina arrakasta batzutan oso efimeroa izaten da. Eta hasi den bezalaxe bukatu ere bai. Eta hortarako ere prestekon berda bizitzan, ez? Bai. Eta ari gehiago kasu honetan kontatzen duena, eta dana ikusten dana da ilargia, goitik. Goitik bera, munduan zehar ze gertatzen den. Eta zezango dizut, nahi pixkate parra ingo duzu, zer ridikula nahi baina Blade Runner pelikula. Tankerako geografia bat buruan neukan, pentsatu zor zeudela bi izaki hauek pixkate ez gauza baztertuak munduan, biak horra kaletan, izenik gabeko kaletan, ez da. Berriro bueltatzen gara, hau gustatuko zaie umei? Gustatzen zai, Nik ez daki, baina gainera nik ez dut idazten bakarrik, umeintzako gustoko izatea, nik, piskat alde, badao ere alderdi bat literatura non norbera, ez dakit, komunikatu edo espresatzen dana. Eta nik historia hori okurritu zait eta idatzi dut. Gustatzen zaionari ondo eta gustatzen zaionari. Baina gero gozatu ere gozatuko duzu aur bat alako liburu bat eskuan duela ikustearekin, ez? Hor, ez dakit. Gero eta gutxiago ikusten dut. Segurazki hori aipatu behar nizun ere, eta lehen Joxerekin ere aipatu du gaur egun pantailan begira egoten garela danak, ez? Eta liburuari gero eta predikamendu gutxiago te diogun edo. Eta ikusten badut ere irudiak eta... Bueno, hala da, baina hala ere irakurtzen da, ni ez nahi zain eskorra. Entzuten ditu batzutan olako iritzi katastrofikoak, umiak irakurtzen dute.
Nik uste gurasoak eta maizu maistra gutxiago deskuidatzen bazera. Bai, beti aigera esate, umeak. Bai, Baina umeak ere umeak, askotan zai daudela, eta ohitura hori ere gauean, bai, puin bat edo kontatuko diguzu. Estimulatzen baituzu pixkate irakurtzera, erantzuten dute. Ja, gakoa hor dago, estimulatu egin behar ditugula. Bai, estimulatu. Damarek... Ez eman, besterik gabetori liburua, bai eta ez. Isuk edo damarek Elsarekin egin zuen bezala, ez? Behar du bakarren bat inguruan xixiatuko duna, zirikatuko duna, jolastuko duna, esan ez gaur hau kontatuko dizut, bian bestea, itxointzazu, dana batera ez dago jakin beharrik. Bueno, pentsatu nahi gustatu zaizuela liburua. Bai, gustatu zaigu, bai. Batez ere gainera hori, aipatu behar nuen, badirudielako gainera batzuetan aurrek soilik irakurri ditzazketela alakoak, baina behar bada beste plano bat, beste irakurketa bat ere egin dezakegu helduok, ez? Hombre, ni pentsatzen dut baietz. Eta idazle batek ere igual idazten dugu umentzako, baina umen izeba eta osabarentzako ere bai. Denak izan behar ditu buruan, ez? Zenbat jendek esan dite, nik ere ikurtzen ditut umen liburuak, eta zen politak, ze ondo. Badirudi ezin gerala hurbildu aurretak gazte literaturara. Eta oso gaizkiten dugu. Hor marabilak daude. Horixe bai, hori izan daiteke aurrerapen bat, esan dugu, bihar jasoko duzula aitortza hori Azkoitian, eta hortaz ere hitz egingo da, Azkoitian ere asteburunetan, eta gerora ere, etorriko diren ez alde gehiago, ez da? Oraindik erretiratzeko asmorik ez daukagulako, Mariasun? Erretiroa zer da? Hori da, zer da, ez? Batzuk diote paradisua dela, erretiroa ere bai, Bai, niretzako ez. Zuretzako ez, zu behintzat lanean segitzeko prest. Bueno, lanean edo egin detena egite jarraitu nahiko nuke. Osasuna baldin badago. Hoixe bai, besteok ere horrekin gozatzen jarraituko dugu, beraz eskerrik asko, Mariasun. Eskerrik asko zuri. Estimatuta. Eta zuek badakizue, bihar itzuliko garela, ohiko orduan, Laura Kaldera, hementxe txintxo. Ordura arte ongi ibili, eta txintxo izan, agur.